kaixo nagore, ikusi dutenez, ausartu zara agertzen ere zu bideoan, ez da pausu txikia, zorionak. Bigarren kontura, gauza bi komentatzea, lehen itxas hori bai izan dutzat, bideo grabatzerakoan, grabatzen duzun eremuan, holako leku putzik agertzen den lekuak ez dira aprobetxagarriak, orduan txikinago edo eremu txikinagoa erabiltzen baduzu, barruan agertzen dana hobeto ikusten da. Vale? Ikusten dut, Syncastify erabili duzula. Gero, hemen, zauz erabiltzen, zuk uste dut PDF bat daukazula hor egin da, porbein batetik atarata edo, eta hemen agertzen den hau, mantentzen da, segun zuk nun jartzen duzun arratoia eta, vale? Eta inkomodo izaten da, hemen egotea. Eta gero, itxasori bi bardin esan diot, ikusten dutena dela, Kaixo, ekoizpen arloaren arratoia hemen daukazula pilo bat denbora, zauz aipatzen gauza batzuk ikusiko dituzula, eta juten bazara esaten zeri buruz zagozen eta pizkat ikasleei laguntzen begiratzen nun begiratu behar duten edo zeri begiratu behar duten komentatzen duzuna ulertzen juteko, hobeto, bale? Gero hemen erabiltzen ditugun harinago ikusi dut parkatu. Ezkero, moskinak lortuko ditut. Momentu baten, arratoi mota, salmenta presioan. Bai. Kostuak zeintzu dira. Guztizko kostuak izango dira. Kostu finkoak, adibidez. Esan dutena da, arratoia, hemen, ajustatzerakoan markatzen baduzu, edo agertzea borobiltxo bat, edo foko moduan jutia aipatzen dituzun gauzak fokalizatzeko, hobeto dago. Zuk ikuduzun, hemen ikuduzu lehen txikitzu bat, baltza, eta batzutan, bideoan zehar ikusten daben tartetik erakusten zagozela, baina topateko, arratoia, ni juna saiatzen topatzen, kosta zait. Vale? Ni uste dut importantea dela, manejatzea arratoia laguntzeko ikaslei, hemen barruan, hemen barruan espada ezer gertatzen, bere atentzioa fokalizatzeko guk nahi dugun puntuetan. Vale? Bestela oso ondo, primeran dago, eta zorionak ze ausartu zara zeba agertzen, eta pasu hori ez da moko de pavo esaten dana. Vale, zorionak.